komplexutasun batetik bai aztertzea gai hau, ez? Azkenean, fokoa jarri genuen bai intersekzionalitatean, ez? Azkenean, privilegioak era desberdinetakoak izan daitezke, ez? Bai gizon izateagatik, gero beste privilegio batzuk sortzen gaitu, sortzen dira bai, kasu honetan, kontekstu honetan, zuri izateagatik, kontekstu honetan edukazio maila bat izateagatik, kontekstu honetan X leku bizitzagatik, kontekstu honetan hizkuntza bat izateagatik lehenengo hizkuntza bezala, azkenean privilegio batzuk sortzen dira eta opresio batzuk, ez? Joaten bagara gizonen kasura eta privilegioa jartzen badugu fokua hor, geratu ginen gauza batekin, guretza dela basikoa eta dela eskubide bat, gizakin eskubidea, dela kalektik beldur gabe joatea. Orduan, hori da guztion artean jorratu beharren, igual gauza konkretu bat, guretzat eskubide minimo bat da gizaki bezala, eta guk sentitu dugu beti, seguru joan garela kaletik, eta uste dugu hori baino gauza potenteagorik ez dagoela, ez? Eta gero eraberean, sentitzen dugu bai, privilegioa dago maila batean, eta bestean egongo zen opresioa, ez? Privilegioa ez duena, opresio bat dauka, eta hain genuen bai hitz joko bat, privilegio baten atzean presio eta presio bat dagoela, ez? Orduan bai, ze presio jokatzen dugun privilegio horrek eukitetik, ez? Ez garenean kontxiente, ze presio jokatzen duen privilegio hori izateaz.